Bizitzan, pertsona askorekin egoten gara. Hori ezin da saihestu. Orduan, arauak errespetatu behar dira, pertsonak babesteko. Adibidez, zuk zure lagunekin basaude, musikorik gabe, kutsatu alzara eta gero zure familiarekin basaude, haiei kutsatu dituzu ere. Normak errespetatu behar ditugu COVID-a gelditzeko eta gure bizitza arruntera bueltatzeko. Ez dira oso arau zailak, bakarrik musikoa jartzea eta distantziak mantentzea. Arau hauek betetzen baditugu, COVID-ari irabaziko dugu guztion artean. Pertsona batengatik pertsona asko kutsatzen dira. Eta kutsatu diren pertsonak jende gehiago kutsatzen dute. Kontzientziatzen bagara, pandemia hau amaituko da eta normaltasunera iritsiko gara berriro beti bezala. Gure lagunekin batuko gara nahi ditugun guztiekin. Festak egongo dira eta nahi dugun lekuetara joango gara, baina hau bakarrik gertatu da guztiok arauak betetzen baditugu.